Kaixo nire super txiki eta super familia, zer modu zaudete. Gaurkoan, elkarbanatu nahi dizuet, ikaskuntza guztiak lehenengo nire buruari kontatzizkiot, gero zuei eta gero txikientzako. Azkenean gehien bat bakizuten nola ikasten dan, erakusten eta bizitzen, erronkak gainditzen. Imaginatu, badaukazutela egoera bat, pixka bat, gogorra edo erronka dena momentu honetan zuentzako. Nik horietan esaldi bat idazten dut, edo esaten dion nire buruari, bai? Eta hon egiten dit. Eta zera esaten diot, kontrola askatzen dut eta eskerrak ematen ditut. Kontrola askatzen dut eta eskerrak ematen ditut. Zu pentsatu bizitza zuretzako pasatzen dela, ez dela pasatzen zu izorratzeko. Baizik erronka guztien atzean saria dator. Eta gainditzen duzunean eta ikasten duzunean, hor zer da noberena zuretzako eta erramientak hartzen dituzunean, saria dator eta merezi du. Ze kesuek pentsatu, ongietorriak erronkak, ze horren atzean egongo da zu hobe bat. Bale? Benga, eta esastu urrian 7 daukagula doako online tailerra arratsaldeko 6 olako gauzeta zaritzeko. Benga, itxoiten zaituztet.